Asier Antia, egunon. Egunon. Gaur goizean goiz etorri gara, ona Arrasateko Eskina tabernara, izan be tortillak ikutiko ditugu izpide, patata tortillak, eta esan duztei hemen egan ikin dago ja. Bai. Bai, gentiak guztain izako hemengo tortilla. Bai. Betidanik edo Gipuzkoako tortilla txapelketako finalera heldu zain. Bueno, betidanik ondo saldu ditugu tortillak, baina, hain Gipuzkoako txapelketa, Euskadiko txapelketara joteko, eragin auki du. Ba, jente tortzen da, probatzera. Bai, jakin jau. Tortilla berria, eta, bueno, bai. Zela heltzen da bat, ez da? Gipuzkoako txapelketan parte hartzera, ez da gitzu jarri zinean harremanetan eurekin eurak etorri zian, zela izan da? Eurak ditu zian niri Euskadiko txapelketara esateko egin bazela eta puntatzeko, ez? Ni Espainia mailan, txapelketa dauen Espainia mailan, nahi nauen joan eta denborak kanpo gelditu nintzen eta ezin joan. Hori aurrek urtean, ez da? Hori da, eta horrentxe, azaldu da txapelketa hau eta goazen. Hori da, eta finala otsailean 28an. Hori da. Bidia baina, zela izan da, zela aukeratu daue zeuenak finalista moduan? Eurak etorri izan diez ona behin bainoetan, probatu dituzte, eta, gu bi tortillak ingo goaz, tortilla normalekin eta bakailaoarekin. Orduen, horrekin goiez. Horrekin, bisekin zoia, bisekin parte hartuko duzu finalian. Etorten dira, ez dakit propio eurendako egin dituzuen tortillak, badakitzuen, epaitzera datozen edo ez? Ez. Lehenengo aldixen etorri ziren de sorpresa, eta, ja bigarren aldixen, bagoiezela, biser goiezela, probatzea bigarren aldiz, eta, ja etorri ziren, eta probatu zituen, eta, aurrela. Posgarrixa betza egin dut. Bai. Posgarrixa eta, pixkat urduri. Urduri baita? Bai. Ze, karo, finalan eguna handixan, 28an, zuek hemenguak finalera heldu zai aurretik inako tortillekin, jakin bari. Han bertan inbeko duzu tortillak, han bertan, zuzenian izango da. Han bertan izango da. Lehenengo egingo ditugu tortilla normalak, eta gero tortilla kon esaten dutena, ez? Gu adibidez, bakailaoekin goiez. Bakailaoan tortillekin. Ez dakit, basabitzen entxeatzen, basabitzen preparatzen, edo eguneroko lana ia nahiko... Eguneroko lana, baina eske orain lan aldatu dugu. Lehen egiten genuen ere batera, orain beste batera, arrautzak aldatu, patata aldatu, dan aldatu duzu. Berehala ikusiko dugu hori, zure baimenakin sokaldean sartuko gaielako, epaimaia ez da nola nahikoa, ez da? Gipuzkoa mailan, epaimaia Martin Berazategi, Pablo Casaurolakoa, San Bestia, Subijana, eta, epaimai handia eta potentia. Horrek urduri jasuna gehitu egiten xau edo? Gehitu. Bai. Txami da, 28an Gipuzkoako finala, eta hortik 3 aukeratuko zaituztela Euskal Herrikorako, ez da? Hori da, 3 pertsona aukeratuko dituzte, eta, aber sortu egiten duen finalea joateko. Aukerak ikusten dituzu? Aukera badauz, hor gaude. Aukera badauz. Bai, Asier... egiten dugun tortilla hon bat, hortarako, eta... Hori da, egunan arabera bizaten da hori, zupe igartzen duzu, atzo nintzen inspirauta egon tortillakin, eta hurrengo gunean hobia, horre... Tortillak egitea, guk egiten dutugu dana pexauta, alta eta dana. Nik ez dut egingo tortilla berdin bat inoiz. Beti desberdin urteten da, beti. Aunque pixu berdina, patata berdina, gatz berdina, tortilla bat bihar berdina egitea, super zaila. Eta orokorren jentia bai da tortilla salia, bai da tortilla patata salia. Bai, tortilla patata pintxo estrella. Bai, horrek ez da binoiz utzik etxe. Keba. Eta jentia beti berdinera jotzen dau, edo probatzea gauza berrixe probatzen aldekoa? Batzuk beti normala, baina beste batzuk badauz gustatzen jakila probatzea. Inobatzea, ez da? Berritzea. Hori bezkertuko da, ez da? Esatea, oso barrixa hilo eta jentiak... Esaten badioso, gaur probatu behar duzu, hau, eta konfiantzan basaude, probatzen du. Eta,
bueno, gero esaten ditute, nahiago bestia edo nahiago eta hau, orduen bueno. Seguru platerian itxi, inok ez dobela itxiko, ez da? Garbi. Garbi, dana. Garbi. Asier, kontauko dozu zela ikendan tortilla txapeldun bat? Guazen barrura. Guazen. Hementxe gauz, Asier, hementxe gauz zeure lantok izan, ez da? Hemendik urteten dira, goizero, hain tortilla honak. Hemen ja esan behar da, tortillak egiten dakizeinek, bueno, bai, apitxemat lan aurreratuta dagoela, ez da? Bai, a ber, egu ja patata egina daukagu, hori bere denbora dauke, ez da egiten tortilla bat 10 minututan. Gu tortilla bat egiteko 60 minutu edo lan behar dutugu. Gauz, osagai bakoitza bere temperatura, bere denbora, bere denbora bueno... Prozesu da, azkenia ez da. Gaur zer preparauko duzu edo zer behingo duzu? Gaur hemen dugu patata ja potxatua, bakaiauekin, bakaiau azalekin, eta, bueno, patata, arrautza, eta bakaiaua. Horretxe dira osagai oinarrizkoak, bai? Printzipelak, bai. Hori da. Esan duzu aldaketak egin dituzuela, ez da? Azken aldixan. Bai, a ber, gu beti izan dugu arrautza normalekin lan egin ditugu. Baina, claro, ja holako leku batera joateko ezinbestekoa da arrautz batzuk onak izatea, beti berdinak, eta, bueno, aldatu ditugu, orain daukagu Zegamako baserri bateko arrautzak, astero ekartzen digute, eta bueno, ja zaporia... Igartzen da. Pilo bat. Patatia baita aldatu duzue? Gu patata honekin, ja daramagu lan egiten, ja aurten egingo ditugu 11 urte hemen, 11 urte. 11 urte, patatia mantendu duzue? Bai, patata askoekin egin ditugu froga, gu egiten dugun patata lanakin da Mona Lisa varietatea, bale? Egin ditugu agriarekin, espuntarekin, varietate pilo batekin. Baina azkenean nire gehiago hobeto egiten dut Mona Lisarekin eta, bueno, Mona Lisarekin goaz. Osan da, Asier, guazen ja esatun dena, eskuak segintzera. Bueno, nik esan dizuen moduan patata egin du lehenago, eta haren dagoe patatak, arrautza eta bakaiaua nik esaten duen moduan jakuzian, bale? Ikusi zelan krematxo bat moduan igertzen dela, bai? Hemen darama 10 minutu, beste 5, beste 10 minutu ondo litzake baita. Hobeto litzake, baina, bueno, poliki-poliko joango da dana krematzen eta dana ondo jartzen. Asier, ibili zara buelta eta buelta, pasau dia 10 minutu, ja sartagirako momentua da edo... Bai, piztuko dugu zua. Olixu hartuko dut. Eta, bueno, a ber, hemen konbeni dana ez jartzia saltakina a tope. Ez duguna nahi da arrautzak kolore asko hartzia. Zaitik, bueno, ja hori kali izango zen. Bai, horrek penaliza biten dau. Bueno, bai. Euskal bai. Ze gauza bat da zapore eta bestalde itxura baita. Claro, nahiago dugu egin sellado fino bat. Ikusteko hobeto eta... Begira bezartzen. Bai. Bueno, botako dugu olio pixkat, gero sobratzen denak enduko diogu, bai. Badoa, berotzen... Olixua oso beru egon behar da, ez da oso berua egon behar, bestela oso azkaleziko zan egiten eta ez dugu nahi. Bere denporia behar dauela, ez da? Hemen gauza presak egitek ez dauela balizu, ez da? A ber, presa hemen ezin da, bestela txarra, orduen. Ondo pasa dena, hartzen dugu. Eta, bueno, gaur emongo dugu igual, ni normalien, denborakin nagoenean, ematen diot buelta bat, eta igual gehienez bi.
Igual ikusiko dugu zelan doan, eta ematen diogu, 2, 3 edo behar ditunak. Gu egiten ditugu horrela, borobiltxuak dana behintzat hortik 6etako, bestela txapelketara batera joaten bagara eta atartzen dugun tortilla apurtitxin bada edo arraltzortzen bada hori penalizazioa da. Bai, penalizazioa da. Hori da. Zeu be joan zai, ez da, arauak eta pintxin bat ikasten. Hore, arauak zorrotzak die, Zorrotzak dira. Bai. Bueno, botatzen diogu horrena horixo pixka bat platerian ez pegatzeko, bestela arrautzak eta horan pegau ingo zan. Batzuk momentu horretan, Asier, gaizki pasatzen daue. Bai. Jauzi ez jauzi, zuk tita bat egin jozu, Bueno, a ver. Zalantza barekin jozu. Garo ez da jauzi. Beste egun batzutan pasatzen da jaustia. Jausten da, eta hori izaten ditugu nahiko problemak, ez? Eta hau finalian hau dana nun beharko duzu? A ber, Donostiko finalera goiz Zebankera. Bai, Zebanka sukaldeko eskola bat, eta ara goaz. Eta antxauko duzu zeure sukaldia, zeure... Hori da. Eta gile, sukaldari moduan, ez? Zeure etxeko aparatuekin, zeure etxeko sartainakin eta eroso begoten zeien, edo halako lekuetan be horrek eragin gako edo? A ber, nire gozaki joango naiz. Zabetik, nire sartakinak, ni ohituta nago nire sartakinekin ibiltzea, eta hango sartakinak ukiko ditugu, baina ez dakiz lakoa diziko dira zen. Bai, ni nire sartakinekin joango naiz. Itxura da bilartzen, tremendatua, Bai, poliki badadoa. Gaur zuek egon da urduri nago, orduen igual beste... Hau entrenamentu bada, finala hondirako, Bai. Finalan egunerako entrenamentu bada, baitu. A ber, ni eskua garbi dauzkat, orduen beti ikutzen dut. Bate bardintzeko, ez da? Bai, eta ni tortilla ikutzen badakizela dagoen barrutik. Bai, ikutze... Bai, koialarekin badakigu, baina ez. Bai, honekin hobeto jakiten da, ez da hobeto kontrolatzen da, nola bai. Bai. Eta, bueno, a ber, gu ez dugu nahi oso kuajatua egotea. Nahiago dugu gutxi kuajatua egotea, eta, bueno, bete zaboria aldatu itxen da pilo bat. Hor, sukaldari xalbirari be gustatzia, horrek beukiko dau, eragina, ez da? Zuk zeure gustokoak ingo duzu, ala? Bai, ni betiko moduen egingo dut tortilla, nire gustokoa, eta, bueno, zaituko gara euren gustokoa izatea. Hori da, baina norberan esentzia hori galdu barik, ez da? Ez, esentzia galtzen badugu, galdu dugu dana. Ja. Gu egiten dugu horrela, eta horrela izango da. Eta honekin, ja, hango gara kanpora, ja. Ez da, ja, egin ja. Bai. Horrela, seiatzen da oso ondo, bestela leku batzutan, gelditzen da, patata egoten bada, edo zeo segaitik zabaldu itzen da, eta hori ja penalizazioa izango ditzak. Eta zer komeni da, ondo egindakoa izatia, egotia pixkat likido... Ondo kuajatuta egoten bada, igual kalea goiez. Bai, segaitik tortilla siku bat... Bai, hori ez da... Hobeto gutxitxo egin egotia, larre egin egotia. Hori da. Bueno, atarako dugu. Vale. Eta ja ataratzeko beste plater bat, ez da? Hori, ja bere platerian, zuzenean, joango gara. Bueno, eta hemen orain daukagu egin dugun pilpila, bai? Apaingarri moduan, edo zaporia muteko baita? A ber, zaporia, emuteko krematasuna eta, bueno, patata eta olixuarekin astringentzia kentzeko, ez? Piskat, ni beti izan egin dut horrela. Tortilla de bacalao, pilpil. Eta, bueno, horrekin goiez. Oin arte funtzionau izan badotzu, ez da? Bai. Pilpil oso krematu bat dago, pizkatxo bat berotzen dugu, ondo jarteko dana.
ikusten duzu zu oso gutxi Bai, dagoela. gutxi gine, Bai. pitinka joan deixen, Bai. Eta, bueno, ja ikusten duzu geizten dela dana ondo jarri, eta kanpora bai ez. Eta ez da, ia? Ni botatzen diot erdien, bale? Eta orain Zabalduko zabalduko duzu dugu danera, tortilla ezta? guztian. Hola, hor, tortilla lehiaketetan eta niak gordatzen naiz, umetan egiten zanetan eta gero gainean jartik hemen piparra eta ez dakiz zer dakitzen. Presentazio aldera. A ber, gu Igual dana simplia hobeto, ez da? Gu dana barrutik egiten dugu. Dana barrutik. Baina pilpila beti izan dugu jarri, eta bueno, asko gustatzen da eta jendia posi dago. Posi dago. Desberdina. Hola, tortilla patata bakailagoekin bai, baina pilpilakin Ya está, ya beste beste puntu bada. Hola, bueno. Bai, hasta atarateko moduan, ez da? Vale, bai. Atarako dugu, a ber... Hemen daket. Orain probatuko duzue. Espero dut. Batzutan esaten da, kasetarixan bizitza zaila dala, sakrifizioak eta behar diala, eta gaur horretako bat tokatzen da, probatuko dugu tortilla, a ber... Noski baiet, bai. Ze tamaina ze zerbiu hori... Gu tortilla batekin 8 bitu ateratzen ditugu. Batetik 8. Bai. Batetik 8. Jartzen dugu baseriko ogiarekin. Hori da, hori begarrantzitsua, ez da? Etxe zuriko ogia. Eta, bueno, hemen duzue. Tortilla, eskinako tortilla, probatzeko. Akaso, Gipuzkoako tortillarik onena eta batek daki Euskal Herrikoa baita. Espero dugu. Espero dugu. Hasier, nik nereatik, bai. Bai. Bai, nereatik zari zen zeuretan. Eskerrik asko.